Getorriak ere zuen etzetatik streaming bidez jarraitzen ari zaretuen guztioi. Urrengo taldea Gernikatik dator. Keixo Ibai, zemuz? Haupa, eguerdion, ondo. Bueno, zuen lehendabiziko lana agur zarete, esan behar dut. Agur gara bai. Eta disko EP homonimo bat ekarri zuen. Maketa txubet edo egin dugu aurton uda urretik edo hiru kanta txuez. Da beste bareko ia grabeta, baina bueno, datorren urterako edo itxiko, barri hemen egoteko. Vale. Bueno, zuek justo, bueno, pandemia ostean sortu zarete, hor Gernikako Iparragirre rock elkartean. Eso es, bai, hirurok gatoze beste hainbeste taldetik, danak Iparragirrekoak, da bueno, bane arratsaldi botaten, engo guau besti eta tal, da pues, agur urte esan. Da, hemen gau. Irakurri dut udako roka egiten dezuela, eta ikusten zaitxu gaina prakalaburretan. Estaipa, udako roka edo zelan deitxu, bakotxak gudeben moduen deitxu dizela, estaipa, definidu alba da. Bueno, hain ikusiko dugu, mertxana duzu hor, rokerrez barago. Bai, hor dago, Kostelo, gure lagune, gure kamisetak eta diskoak eta saltzen, así que aporte guapurtxu, mesedez. Baki zue. Gero paruen behongo gara, así que depori deko zue, gero daube erosteko. Ondo, ba gozatu, eta ezkerrik asko. Eta zeu epe disfruteu. Be
Urbildu apurtxuak! Honetan bada, Julenen kulpi, han tekniko moduen dauena. Zein da nire lekua!
Itxe, tarte txuenetan duzu zer zikamizetak. Da gero gueltan etorri. Bueno, barri bat joko dugu, baina barrin daz esto zuen zitzen bapea, así que... Martín, ba! Bate erora! Itxengoaz, kontzertu hau, betiko moduen, berari eskenitxe doi, egunero perataz akordetan garelako, da beti egongo darako, egongo zarelako, gure bizotzen. Urbildu zaitez!